Eusko folklore urtekariaren sorrera kokatzeko, pixka bat denporan atzera egin behar dugu. Horre, 19. mendearen azken aldian, eta 20. hasieran, eman zen Euskal Pizkundea deitzen dana, ez? Eta, testuinguru horretan, hasi ziren sortzen hainbat erakunde, oraindik gaur egun ere gure gizarte eta kulturaren zutabe direnak, ez? Euskaltzaindia bera, Eusko Ikaskuntza eta bar. Eta baita, hainbat euskarazko aldizkari argitaratzen, Euskalduna, Eguna, eta bar. Eta baita, euskal kultura, literaturak eta bertsolaritza berak ere ezagutu zuen, garai horrek bere momenturik gorena ezagutu zuen 20. mendearen hasieran, eta hor kokatu behar dugu eusko folkloreren urtekariaren hasiera bera ere. Baina badago hor gertaera bat oso esanguratsua dana. 1918an eman zen Eusko Ikaskuntzen lehen kongresua Oñatin. Eta hori garrantzizkoa izan zen, hortik abiatzen da Eusko Ikaskuntzaren ibilbidea baita, eta testuinguru horretan sortzen du Jose Miguel Barandiaranek Gasteizko seminarioan laborategia, etnologiako laborategi bat eta elkarte bat, Eusko Folklore elkartea. Eta, hortik abiatzen da, eta hori da abiapuntua, gero Eusko Folklore urtekariaren ibilbidearen hasierarako. Eusko Folklore urtekariaren ibilbidean etapa desberdinak beriztu daitezke, eta lehenengoa izango litzateke sorrera beretik Espainiako Gerra Zibilira arte. Hor atea ziren lehenengo 14 aleak, eta baita aldi berean ateatzen ziren hileroko argitalpenape bai, eta horrekin osatzen zen gero urteroko urtekaria. Argitalpen hauek dira, lehen esan dudan Eusko Folklore elkartearen argitalpen bezala. Eta sortu berria zen Eusko Ikaskuntzaren babespean egiten da lehenengo etapa hori. Gero, erbesteratua izan zen Jose Miguel, eta itzultzen danean 1954an berriro ekiten dio lanari. Bai, azterketa ikerketa arkeologikoak eta baita etnografia lanak ere. Eta baita urtekariaren argitalpenari ere. 1955an argitaratzen daia 15. alea, eta horrela jarraitzen du Arantzadi zientzia elkartearen babespean jarraitzen du 78 arte. Hortarte horretan badaude bi gertaera funtseskoak edo igarriak izan direna urtekariaren ibilbidean. Alde batetik 1973an Nafarroako Unibertsitatean Eusko Etnologia Katedra sortzen da, eta Jose Miguel bera izango da horren titularra, 75 eta 77 bitartean, eta aldi berean katedra horren osagarri bezala martxan ipintzen du Enniker plana. Enniker plana, bilketa etnografikorako plan sistematiko bat, gerora begira Baskoniako atlas etnografikoa osatzeko helburuarekin. Eta horren markatuko du urtekariaren ibilbidea hortik aurrera ere. Hori izan zen, Barandiaranek berak ere horrela adierazten du, urtekariaren bitartez argitaratzen joango dira egindako ikerketa horiek, eta gero bilduko dira atlas etnografikoaren korpusa osatzeko. Eta horren markatu du urte askotan urtekariaren izaera bera ere. Eta gero beste etapa izango litzateke 79tik 88ra. Berriro ere Eusko Ikaskuntzaren babespean edo adostuta Arantzadi zientzia elkartearekin, baina eta hor jarraitzen du ariketa fundazioa sortu arte. Jose Miguel Barandiaran fundazioa sortuko da 89an, eta hortik aurrera fundazioaren bere helburuarekin bat datorrenez, fundazioa bera arduratuko da urtekariaren argitalpenarekin ere, gaur egunera arte. Aldizkariaren edukiei buruz, batez ere bere hastapenetan gauza ezberdinak esan daitezke, baina nik uste haren balio garrantzitsuena badela egindako ekarpen metodologikoa, eta nolabait harekin Euskal Etnografia Eskola edo Barandiaran Etnografia Eskola sortzen da. Lehenengo garaiari buruz zer esan, nik uste dut aipagarriena dela 14. alean plazaratzen dela Barandiaran galdetegia bera. Ura izanik garai hartako ikerlarientzako erraminta ezinbestekoa etnografia eta arkeologia egin ahal izateko, baina bereziki etnografia, euskal geografia osotik.
Baita ere aipatu nahiko nuke 1993 urtean adibidez lehen emakume ikerlariaren artikulua publikatzen dela, Elena Tuduriren artikulua Euskal Jantziari buruzkoa. Erbestea, hurrengo etapa erbestea eta gero, hor antzematen da Barandiaranen kezka, nolabait euskal kultura eta ohituren galerarekiko, industrializazioak ekarritako galerarekiko, horrela ikusten zuen berak, eta garai hartan produkzioa itzela da, somatzen dare bai, Hendiker taldeek aldizkarira ekarritako produkzio ugari horretan. Hurrengo garaian, 80. hamarkadaren lehenengo urte horietan, nik aipagarritzat jotzen dute euskararen presentzia areagotzen dela, logikoa denez, testuinguruagatik ere bai, eta baita ere aldizkarira unibertsitatean edo maila akademikoan lanean ari diren zenbait egileen ekarpenak ere irakurri ditzazkegula, besteen artean Gurutze Arregi edo Jose Martinen Apalategiren lanak besteen artean, ezta? Jose Miguelek urtekaria martxan jarri zuenean, bere hitzetan esaten du, Euskal Jakintza herrikoia ikertzea eta arazo psikologikoak eta kultur historikoak aztertzea zuela helburu. Baina bildutako materialari doktrina paragrafoei baino garrantzia eta hedadura handiagoa emanaz. Hau da, gertaeraren objektibotasunari lehentasuna emanez iritsi edo doktrina subjektiboei baino gehiago, ez? Baina esaten du baita, guzti hori etorkizunean euskal historia eta kulturari buruzko ikerketa zientifikoaren oinarri izan daiten. 100 urte pasatu dira eta gauza asko aldatu dira gure inguruan, ezta? Eta esate baterako badaukagu lan guzti horren ondorioz eskuratutako korpus hori, aipatutako korpus hori, badaukagu unibertsitatean ere prestatutako ikertzaile ixteak ere, badaukagu azterketa zientifikoak egiteko beste azpiegitura eta baldintza batzuk ere, eta uste dugu momentu egokia dela, urrats kualitatibo bat emanez, pixka bat kultur errealitateak ikuspuntu berrietatik begiratzea eta aztertzea. Eta beti ere Euskal Folklore proiektuaren oinarrizko bere xedei eta helburuei uko egin gabe. Hori izan da, nahi izan dugun, planteatu dugun urrats kualitatiboa, beti ere, aztertu eta ebaluatu beharko dena aurrera jarraitzeko bide horretatik edo zuzenketak sartzeko helburuarekin. Eta horrekin batera, beste helburu batzuk ere, esate baterako, ikerketa ildo eta gai berriak ere planteatzea, aldizkari zientifiko batentzat gaur egun dauden baldintzak eta ezaugarrietara ere egokitzea, unibertsitatera hurbiltzea beraien ekarpenak ere jasotzeko eta baita jarraitu kontatzen etnografia arloan lanean ari diren hainbat eta hainbat elkarte kulturalekin, eta besteak beste, euskararen presentzia ere areagotzea urtekariaren argitalpenean, oinarrian mantentzea bere izaera, hau da, urtero ale bat argitaratzearena. Hori da momentu honetan, bide horretan ari gara. Geroz eta urrunago dago Jose Miguel Barandiaranen garaia, bizi izandako garaia, eta agian horregatik haren irudia lausotuago dago. Akaso belaunaldi berriek ere ez dute jakingo nor izan zen Barandiaran. Fundazioaren helburuetariko bat bada horregatik hura gogoraraztea eta hark egindako lan luzea eta garrantzitsua ezagutaraztea. Ez dago dudarik, haren ekarpenak berriztatzaileak izan zirela bere garaian, eta ikerketa zerbait bizia denean, haren ikasketak ere iritsi izan direla gaur egungo euskal antropologia eta arkeologiara ere bai. Fundazioaren lana ez da bakarrik gogoraraztea, jakintzak aurrera egiten du eta gu ere harekin. Horren adibidea da Eusko Folklore urtekariak 51. aletik aurrera sartu dituen edo bere gain hartu dituen berriztapenak euskarari garrantzia gehiago emanez, ikertzaile berrien lanak edo lanak lehentasunak hartuz edo gai berriak ere jorratuz. Fundazioak ere ikerketa bultzatu nahian, Barandiaran beka ateratzen du urtero,
baita ere ikuspegi berri honekin, eta horrexegatik azken urteetan ikertzaile berrien lanak areagotu egin dira, baita ere eta haiekin batera gai eta metodo berriztatzaileak, eta nolabait ere arkeologian eta antropologia arloan gure fundazioak ekarpen nabarmena eginez eta gaurkotua ere bai.